Juan Plazaolari etxetik datorkio humorerako zena. Baltzen ekiten bere aitona Juan ere monologista zela. Eta uztargilea ere bai. Hori txistea kontatzea baino zailagoa da. Esaten ari nintzen bezalaxe, uztarri, 71 urtekoa, Azpeitin jaioa, Zarautzen bizia eta atzenean Zumarragan. Eta gure giroa pixko bat alaitzeko, txiste bat eskatuko nizuke, bat polito egitakoa botatzen badi duzun, a ber. Bat monailoen bagoa esango izu. Aspaldikoa. Mesa ematen haintzen, mutioskorra launtzen da mesa ematen aizan apaisa, eta orduan errebentzia, lorra belamiko hartzane, atzetik kasulia jasoite zitzaion. Da ni mutioskorra alboa behi da, igual jasotzen niongo eta eldu nion darrak eta azpio gona eta dana jaso nizkion. Da atzeko jende dana parrez izan, parrez da. Mesa bukau da honginan San Kristira eta apaisak esan zian, jende horrek zertzun parrez, dana parrez da. Parra ingo estizue, hanka baten andran galtzerde jagozu eta besten gizonezkuna. Iene, behitu zuen da, esate zioapani neskaimiei ez etortzeko neko harta baino, etorri itendek eta...